Arratsaldeon, Jesus Odriozola, Oñetiko Arakina, Arratsaldeon. Peilo Urzelai, Bergarako Arakina, Zertan? eta Jon Lituria, Bergarako Arakina ere. Arratsaldeon. Aspaldiko lagunak gara, aspalditik ezagutzen gara, hemen doa lehendabiziko galdera. Zer izan zen 2005 urtean, Zubillaga hiltegiaren inguruan sortu zen Hiltegia Bizirik plataforma eta zergatikan sortu zen? Hiruren artean, zuen bata bestiakin erantzun. Hasiera baten hiltegile izteko asmoa zegoen eta lehenengo sektoreantzako hori oso txarra izango litzake, bai guretzako Arakinek, baita ganaduzarentzako, ez? Orduan elkartu ginean eta sortu ginean elkarte hori eta azkenean lortu ginen biziri mantentzea hiltegia. Baina, indar asko hartu zuen garek, ez? Mugimenduaren gogoen dakat, ez? Ni orduan Zubillaga ibiltzen izan eta, hombre, mugimendu potente bat izan zen. Bai, a ber, eske hiltegia gutxi zen orduan ja. Izten hastiaia, esan inongo bide garbazia. Orduan. Hemen junto zen movimentu bat, eta zabalek eustia lortu ginen. Atzete jauzu india beste batzuk. Etorri ziren besteak eta... Jauzu india. Ez dakik zein den bide komunitatea. Iztia o zabalek gutxia. Nik entenditzen dut, matadero bat ez dela partikularra baldima, baina bestela ez da negozio bat egiteko lekua da, zerbitzu bat emoteko lekua. Orduan epoka hartan zauen agintaren bati izan dutenek zer da. Negozio bat, ala zerbitzu bat. Zaria, gero, mugimendu guzti hartan, Arakina bai, baserritarrak ere bai, baina hiritarrak egon ziren, ez? Jende asko, kaletarrak bai, babestu egiten zuten Zubillaga hiltegia, ez? Bai, zabaldu egin duen desente orduan asuntua herrixen manifestazioekin eta prentsarekin eta bai indarrak azkenean konsientzi pixkat hartu zeben, ze erakin ikartzen zeban hiltegia izteagakin eta bai herritarrape konsientzian hartu zuten horren buruz. Hitz egiten gagoz 2005ko urtean, ordundik onera gizarteare aldatu intzaigu. Eta orduko konsientzia oingokin ez dakit nun konparatu leiken. Baina egie bai da, hiltegia ordun ikusi eta oin ikusi aitortu behar da, beharrezkoa dela derrigor, ez? Eta hiltegia behare asko aldatu da, gaur egunez. Zerbitzu bat ematen nahi da, lehen ematen zana, eta ordungo langiletikan kopurua, oingo kopurura, ez dago zekusirik, orduan nik usten dut nabarmena dela, da pelok esaten duna, azkenen ez da negozio bat egiteko, bai da mantentzeko eta galdura ezin da albaldima da, baina bai egi dela, komenigarria dela mantentzea. Baina, zera, kurioso da, kolokan egon zen lehen hiltegia Oñatiko izan zen, ez? 2005 urtean, eta Oñati ez zan itxi, ondikan irekita dago, eta biziri dago, ez? Etorkizunari begira dago, eta besteak Durangoko hiltegia, Erralde, Llaudio, Tolosa, itxe egin ziren, eta ez, da, orduan? Bai, da, nik uste hor eskertu behar dugula, bai, udaletxeko mankomunidade hori indako enpresa txiki hori, ikusi danez, oso importante izan dela, hiltegia mantentzeko, eta berrikuntzak, eta etorkizuneak gore atento egoteko ze garai datozten, da nik uste dut horrean behar dugula danok bultzaiten, ez? Eskerrik asko, erantzunagatik.